que escuchar. No somos poetas ni lo vamos a ser. Tierra de medios en un mundo cruel. La antimúsica toma el poder. Es lo que suena. No tenemos nada ya que festejar. Inmersos en el... Ibarrako Lauburu Areto futboleko taldeak 2-0 garaipena lortu zuen larunbatean Lasarteko Aldatz taldearen aurka. Etxean jolastu zuten partidu honetan beraiek menperatzen zuten. Lehenengo zatian, 0-koa zegoen bi taldeen markagailuan, baina bigarren zatian etorri ziren golak. 30. minutuan, Jon Blancok estreinatu zuen markagailua 1-0 lortuz. Lasarteko Aldatz taldeko jokalariak defentsa lana egiten aritu ziren, baina hala ere ez zuten lortu baloia geldiaraztea. Bigarren gola Victor kapitainak sartu zuen partidua amaitzeko 30 segundu besterik falta ez zirenean, eta horrela amaitu zen partidua, 2-0 zegoelarik markagailuan. Aldatz taldeak defentsan eginiko lanagatik ez zuen gol aukera gehiegirik izan, eta argi geratu zen Ibarrako Lauburu taldeko jokalariak zirela menperatzaileak. Y esto que suena no es más que una anticanción. Dime que, anti que. Dime que, anti que, anticanción. Dime que, anti que. Dime que, anti que, anticanción. Anticanción.